12 oioek hasi ginen, oindeko 1500, eta hemen, bueno, sartzen direz, urteten direz, jaten dute gure dutena, bedarra, sisarea, bitxitoak. Oio ez gain, badekogu kiwi landaketa bat martxan, eta, bueno, pentsatzen genuen kombinaketa ona zala, aprobetzatzeko landa, eta kiwiak aprobetzatzen direz oioengatik, eta oioek aprobetzatzen direz kiwien itxalengatik. Bueno, eta hemen nire familia dago, nire laguntzaile partikularrak, semeak, Ander eta Lain, 4 urte eta 11 urte dekotenak, eta senarra, Iñaki. Aldaketa ona izan da, polita izan da, bueno, ona heltzean bere bentsa eta berria premioa etxea dekarrezen. Euskal Lobo kilometro zeroren bazkideanaz, eta hiei esker supermerkatuetan saltzen dugu, eta bere bai Uribe Butroeko sareko partaideanaz, eta beraiekin interneten bidez saltzen dugu. Ager, Ander, eta matxuz ez, nolakoa da? Olakoa. Olakoa bai. Matxura, onena eta egiten ditu arrauntza onena. Onja, aukeratu ditugu 3 arrautza hoberenak, eta joango gara prestatzera gure etxean egiten dugun errezeta goxo-goxoa, dorpitza. Egona adi, eta ikusiko duzue ze goxo dagoen.